15 printzipio mental pakean bizitzeko. 1. Pakea ez da soinu falta, barne dominioa baizik. 2. Denak ez du merezi zure energia. 3. Askatzea ez da errenditzea. 4. Ikasi begiratzen reakzionatu gabe. 5. Heldutasuna da ulertzea beti ez duzula azken hitza izan beharrik. 6. Zure pakea orgulloak baino gehiago balio du. 7. Kontrolatu ezin duzuna azektatu. 8. Ez hartu dena zeozer pertsonala bezala. 9. Ikasi gelditzen edo mantsotzen. 10. Barkatu, baina horrek ez du esan nahi gaizki egin dizutenak zure bizia mantentzea. 11. Utzi bizitzak harritu zaitzan. 12. Zaindu zure inguruneen mentala. Entzuten duzun guztiak eragina du. 13. Ez jarraitu, erakarri. 14. Eskertu daukazuna eta burruka nahi duzuna lortzeko. 15. Konturatu beti ez dela nabaritzen aurrera zoazela. Gustatu bazaizu, eman like bait eta jarraitu. Ongi izan.